Atxaldeon, atxaldeon, hasi, bai, itxeatea. Hasiko gea, bai, atxaldeon, apirileko osoko bilkurakin hasiko gea, bai? Bai, barkatu, hasi baino lehen, bidalita geneukan gai ordenarekin, urgentziaz sartzeko puntu bat, eta da, gero azalduko dugu, baino 2026ko aurrekontuan aldaketa bezala 2025ko produktibitate plana ejekutatzeko behar dan partida, gauza da, iaz azkenean ez ziotela jarri ez zuten diru hori erreserbatu, soberakin junda, eta nola plan horren emaitza aurten burutu dan, aurten eman dan, partida hori hornitu behar da, eta orduan soberakinetik berreskuratu behar da daukagu diru hori. Orduan, alde batetik bozkatu behar dugu hasi baino lehen puntu hori gai ordenan sartzea, eta ez gendun bidali, deialdia bidali ondoren ikusi gendulako Ordizia Orainek mozio bat aurkeztu zula protokoloaren inguruan, hau da, emakumezko hautetxiek jasaten duten violentzia sexistaren inguruan jarruteko protokoloaren inguruan, eta ondo iruditzen baldin bazaizue, lehenengo bozkatuko dugu aurrekontuaren aldaketako puntu hori gai ordenean sartzea, eta bigarren puntu bezala, Ordizia Orainen mozio hori gai ordenean sartzea, eta gero mozioa azkeneko puntu bezala tratatuko dugu, eta aurrekontuaren aldaketa produktibitatearekin badago gai ordenean puntu bat, eta hor txertatuko dugu, bai. Beraz, ondo iruditzen baldin bazaizue, lehenengo bozkatuko dugu 2026ko aurrekontuen kreditu gehigarren aldaketa, proposamena, 2025ko produktibitate plana ejekutatzeko. Bai, puntu urgentzi sartzeko aldeko bozka. Danako bat ez, onartuta gelditzen da. Eta bigarrenik adurrek aietu berri duen puntu mozioaren, Podemosek sartutako mozioaren inguruan urgentzi sartzeko aldeko bozkak. PSek bat, Podemosek bi, EH Bildu 6, eta EAJak danake bai, beste 6. Bai, barkautzen ondo ikusten momentu baten. Bi puntuk urgentziaz gaurko gai ordenen sartzea onartzen da, esan duen bezala adurrek produktibitateena berezko puntu sartuko da, eta azkeneko mozioa azkeneko puntu bezala landuko du, baina bik sartuta gehatzen dira. Behin hori onartuta, jungo gea gaurko gai ordenen aurreikusita zeuen lehenengo puntu eta da aurreko osoko bilkuran aktan zirriborra onartzea, ez dakit komentarioik da horren ingurun edo bozkatzea pasau daikeon. Bozkatu ingo dugu, aldeko bozkak, hau bat ez onartuta gehatzen da. Horrengo puntue, 2025ko aurrekontuaren likidazioaren onarpenaren berri ematea. Zentzu honetan badakizue likidazioa kontu hartzailetatik prestatzen da, eta alkate dekretu bidez onartzen da, eta baldintzetako bada hurrengo osoko bilkuran kontu ematea, eta gero honen ondoren etorriko da kontu orokorra, eta urtero egiten ditugun prozedurak, printzipioz informazioa igorri zitzaizuen, eta hori da 2025ko aurrekontuaren likidazioa. Kontu emate honen ingurun ez badu beste komentario, horrengo puntuek gizarte larrialdi egoerak eta etxeko indarkeriaren biktima diren emakumeak eta ohiko etxebizitzan irisgarritasun arazoa dituztenak artatzeko udalaren harrera etxebizitzak arautzen dituen araudia aldatzea. Hemen informazio batzorden azaldu gendun bezala, badakizue araudia badaukagu larrialdi etxebizitza batzuk baditu Ordiziko udalak, eta hor badauka bere araudia horiek kudeatu ahal izateko. Horre nire gaipatu duen bezala, zein dan berez printzipioz ze funtzioetara erabiltzen den, eta egia da araudi hori erabileran poderioz ere bai eskatzen ditula aldaketa txiki batzuk egitea egunerokoan aurreikusi gabe zeuden nolako kasuistikak barneratzeko, eta hori da dakarkiguna nolabaiteko araudi horren eguneratze bat, ez dela ezer sustantziala, eta
saldu gendun bezala, hori proposatzen dugu teknikariak egindako aldaketa hori onartzen. Bale, ez baldin badago aipameniko ingurun, araudi aldatzearen alde bozkatuko deu, aldeko bozkak? Hau bat ez onartuta gehatzen da. Hurrengo puntue, lehen komentatu deuna urgentzia zorgun txertauta gehatzen da puntun, eta puntu edatuko litzeke 2025ko produktibitate planaren egikaritzaren kontu ematea, eta lehen onartu deuna, esekuzio hori gauzatu alizateko beharrezkoa den 2026ko aurrekontuaren kreditu gehigarriaren aldaketa onartzea. Bai, zentzu honetan, esan iaz onartu zen produktibitate plana, plan horrek finkatzen zituen hainbat prozedura produktibitate plan hori ejekutatu alizateko, bai udaletxe mailan orokorrean eta sailka ezartzen ziren hainbat helburu eta hainbat iten bete ziela ziurtatzea, eta horretarako ere prozedura ezberdinak ezarri zian, bai sail ezberdinetan, sailburuek eta azkenik zuzendaritza batzardetik pasatu hartzian hainbat txosten eta hainbat dokumentu bete behartzien, urrats guzti horiek bete dira, eta azkenean bai giza baliabideetatik eta eramandan prozesu horren amaieran gaude, produktibitate plan horren esekuzioaren kostua hor azaltzen den bezala, 120.000 eurokoa izan da, printzipioz produktibitatearen prozeduran, hemen kontu ematen da, aurrekoan ere informazio batzorran azaldu zen, alkate dekretu bidez onartu da hori bukatzea. Hor, bai planteatzen dizueguna da, hau kontu ematea da, baina puntu hontan bertan, bai sartu gendun, leheno komentatzen genduna, egia da iaz aurrikusi gendula partida bat, 2025ko aurrekontuan produktibitate hau ejekutatu ahal-izateko, baina 2025etik 26ra egindan transizio hortan, antza partida hori etzan gorde, etzan erreserbatuta utzi, eta urtengo aurrekontuan partida hori ez dago, horregatik bakizuek gordetzen ez dan diru hori soberakinea juten dela, eta orduan bai planteatzen den kreditu aldaketa horrekin bai planteatzen dena da, diru hori berreskuratzea soberakinetik, produktibitate hau ejekutatu ahal-izateko. Hori da, puntu berdinean kontu ematea zegoen, produktibitate plan horren ejekuzioa nola jundan, eta bozkatzeko puntua izango litzateke kreditu aldaketa hori ordaindu ahal izateko bakoitzari dagokion produktibitate hori. Orduan, kreditu gehigarren aldaketa onartzeko aldeko... barkatu, bai. Sí, nosotras solo queremos decir algo. En algunas ocasiones ya hemos expresado lo que sentimos cuando se hacen este tipo de modificaciones. Pensamos que esta modificación se podría haber evitado con una mínima previsión. El presupuesto se aprobó en febrero. El plan de productividad se aprobó en diciembre del 2025 y lo que sí queremos dejar constancia es que nos llama la atención que cuando se corrigen cosas de planificación se traslade la idea de que si no se aprueban las consecuencias recaen en el servicio, así ponen alguno de los párrafos que está ahí mismo en la propuesta. Entonces, de alguna manera, se desplaza la responsabilidad hacia el Pleno cuando el origen del problema está en la falta de previsión. No vamos a votar en contra de esta modificación porque sabemos que existe un acuerdo con los trabajadores y con las trabajadoras y somos conscientes de que se debe respetar. Pero sí nos vamos a abstener. Orduan, bozkaketara paseko galdeko bozkak? PSN bat, EH Bildun 6, AJan 6, abstentzioa, Podemosen 2, bale, onartuta gelditzen da. Urrengo puntua etxebizitza planaren hasierako onarpena. Bai, hemen gehiegi sakondu gabe, lurralde informazio batzorden landu gendun gaia, aspalditik datorren gai bat da, egie da, guzti honen hasiera ezarri zala
tenkatutako gune edo zona tensionada edo izendapen hori lortzeko prozeduratik. Egia da hor bitartean, bi urratxe eskatzen zitzaizkigun, etxe bizitza diagnostikoa egin gendun, ordiziko etxe bizitza diagnostikoa, hori izan lehenengo urratsa eta bigarrena zan, etxe bizitza ekintza plan bat egitea. Egia da gure harridurarako, nahiz eta gu diagnostikoa egin gendun, akreditatzeko ordizia sartzen zala ezarritako baldintza horietan, azkenean etxe bizitza sailetik beraien diagnostiko propio atera zuten, printzipio 3 urtetarako baliagarria, ez dakigu aldatuko dan, eta gu azkeneko errebisio hortan atera egin geha dezima batzungatik eremu tenkatu izateko izendapen hortatik, ez? Egia esan edozein kasutan eremu tenkatu izendapena lortzeko edo ez lortzeko, bai uste deu ezinbesteko erramita badala etxe bizitza ekintza plan hau, egia da marko bat ja ezarrita zegola prozesu hortan, esan dizueten prozesu hortan etxe bizitza planak egituratzeko, eta marko hori izan da erabili duguna. Egia da ekintza plan bat dala, etxe bizitza plana da, baina bertan ekintzak jasotzen dira, ekintza zehatzak, baina ekintza horiek logikoki gero beraien garapena eduki beharko dute. Baina bada dokumentu bat, bada plan bat, etxe bizitza gaiaren ingurun badakigula ze komplikatua dan eta ze zaitasun ditun momentu hontan, batez ere gazteentzat etxe bizitza duin eta eskuragarri bat lortzea, honek bai egiten duna da esparru ezberdinetan ordenatu etxe bizitza inguruan egin ditzazkegun ekintza guzti horiek. 5 ardatz nagusitan egituratzen da, lehenengoa izango litzateke alokairu eskuragarria sustatzea, hortarako ze ekintza egin ditzazkegun, bigarren ardatza izango da etxe bizitza hutsak mobilizatzeko egin daitezken ekintzak, hirugarrena da hiribirgaitzea eta etxe bizitza parkea hobetzea, hau da, existitzen den eremu urbano hortan ditugun etxe bizitzak eraberritu eta hobetzea. Laugarrena da laguntza eta prestazioak indartzea, eta bosgarrena gobernantza eta koordinazioa sendotzea. Kontutan eduki behar deulako, udalerri mailan bai eskatzen du esfortzu handi bat, baina dena kontziente egean bezala, udalaz gaindiko erakundeekin lerrotuta, koordinatuta eta beraien laguntzakin hainbat ekintza martxan ez baldin badie jartzen, oso zaila da, ez esateagatik ezinezkoa, udalerri batetik bakarrik halako arazo estruktural bati erantzuna ematea. Ekintza ezberdinak jasotzen dira, lanketa ezberdinak egin dira, zentzu hortan ere udaltaldeek egindako ekarpenak ere landu eta txertatu dira plan hontan. Eta, esan dezakegu ere, plan honekin ziklo bat ere izten degula, nolabaiteko oinarri bat prestatzeko apo edo plan orokorraren errebisiorako. Egia da, azkeneko urtetan egin dien hainbat plangintzek markatzen dutela zein izan behar den apo horren norabidea. Hasi, landa herribideen inventariotik, mapa morea, irisgarritasun plana, mugikortasun plana, klima eta energia plana, zarata mapa, etxe bizitza diagnostikoa eta bain etxe bizitza ekintza plan honek markatzen ditu oinarrian apo horrek erantzuna eman barko dien erronkak, ez dugu aztu behar etxe bizitza mailan ekintza asko egin ditzazkegu, baina udalak daukagun tresna eta eskumen garrantzitsuna da, hirigintza eskumena gurea dela, hirigintza antolamendua gurea dela, eta hortik egin dezakegula ahalik eta gehien etxe bizitzan inguruan. Esandakoa, plan honek hasierako onarpena edukiko du orain, plan izaera hori ere ematen zaiolako, alde batetik erakustaldi publiko bat eta irikitzen dalako epe bat, edozein herritarrek, edozein eragilek ere, bere ekarpen, aportazio, edo zuzenketa aurkezteko, eta behin hori bukatuta onartuko zen behin betiko. Beraz, guain, hasierako onarpena izango da, eta beti jartzen dugun bezala olako plangintzetan, esan erakustaldi publiko hau bukatzen danen, ez baldin bada inolako ekarpenik edo zuzenketari jasotzen, onartuko dela plana bere hortan behin betikoz, berriro plenora etorri gabe. Egongo balitz ekarpen edo zuzenketa edo zein aportazio, horiei
erantzun beharko zaie, eta orduan, hori erantzun da, eta planean txertatzen dian edo ez erabakita, berriro pleno berri baten onartuko da behin betikoz plana. Guk planai alde bozkatuko dugu, plana alik eta lasterren martxan jartzea dalako helburu, eta baita nahi duna esan, eta zuk ondo argituzun bezala, guain honekin apoa martxan jartzea. Eta berbehingoz apoare guk hainbeste aldiz eskaudeuna martxan jartzen da. Vale. Yo por nuestra parte, ya lo he comentado en las diferentes comisiones en las que hemos hablado del tema, en la que se nos criticaba por el informe técnico de alguna manera que nuestro documento era un documento alternativo al plan de vivienda que se había planteado por el Gobierno, pero bueno, de alguna manera quiero dejar aquí constancia que, pues que esto no, lo que consideramos es que es una virtud, ¿no? Que sea un documento alternativo, porque tiene una hoja de ruta concreta, con fechas, con presupuestos, con estructuras, ya lo hemos comentado otras veces. Valoramos además que es necesario que se dote de fondos propios, no extraordinarios, de la Oficina de Vivienda con un contenido concreto. Pero bueno, como hemos hablado muchas veces, es un plan que es necesario para la declaración de zona tensionada en Ordizia. Nuestro voto en ese sentido va a ser favorable porque es necesario que el plan se desarrolle cuanto antes, pero bueno, ya lo hemos manifestado otras veces y quería dejar constancia que de alguna manera aprovechéis todos los datos que hemos presentado en nuestro plan, porque viene concretado con muchas cuestiones técnicas y fechas e incluso técnicos necesarios para el desarrollo, no ya a corto plazo para este plan que necesitamos para zonas tensionadas, sino para un desarrollo de un plan de vivienda estratégico, porque creemos que es una de las carencias fundamentales y de las necesidades, en este caso, más importantes que tiene la ciudadanía, las personas jóvenes de Ordizia. Pero bueno, por todo lo necesario vamos a votar a favor. Bueno, gure aldetik, balorazio ona egiten dugu plana bera aurrera ateratzeaz, bai egin nahiko genduke beste balorazioa dela pixkat deskafeinatua, hau da. 8 ekintza proposatu genituen Ordizia orainetik, 3 onartu dira, Ordiziako Udalak etxebizitza parke propioa handitzea proposatu genduen gero alokairu publikora ateratzeko, lehenengo ezezkoa. Bai justifikatzen dela txostenean zergatia, baina, hitz gutxitan esan da lan handiegia dela udalarentzat hori gestionatzea. Baina perspektiba hau azten da. Proposatzen duen udalaren kudeaketa horrek, bai suposatuko lukela arazoa edo errealitatea hurbilagotik ikustea alokabidek edo konpainiak ikusten dutena baino, beraz, soluzio gertuagokoak emango lituzke. Hala ere, modeloak milaka aurkitu daitezke gogoa baldin badago, eta guk hemen proposatzen genduen ardaz bat, zan udalak etxebizitza parke hau handitzea, bere etxebizitza parke propioa. Hori ere ez, beraz esaten nahi gea merkatu pribatua dela bidea, guk ez dugu hori horrela ikusten. Bigarren puntu bezala proposatu genduen, etxebizitza hutsen udal errolda hobetzea etxebizitzen egoera kontuan hartuz, hori onartu da. Hirugarren bezala desjabetzea, badakigu hitz potoloa dela, baina desjabetzea proposatu genduen. Eta hemen luzatuko naiz, zen uste dugu merezi duela. Azkenean desjabetzea bat 3 akzioan aipatzen da, ekainaren 8ko dekretuan oinarrituta, legeak ematen dituen markoen baitan aplikatzea baloratuko da deskafeinatu batekin. Benetan, tamalgarria iruditzen zaigu, halabeharrezko alokairuaren edo alkiler forzoso neurria izatea aipatzen den bakarra, eta ez aurreko hitz sorta horrek ezkutatzen duen desjabetzea edo espropiazioa. Ordizia orainetik oso argi daukeu, etxe bizitzaren arazoa ez dela etxe berriak eraikitzen edo jabei alfombra gorriak jarri eta bonifikazioak ematen konpontzen. Etxe bizitza egon badago, baina hutsik. Urte luzez, hutsik daukagu Resola farmaziako eraikina, Kismikoa, Kale Nagusia 38, pixu bat baino gehiago, Subjetoenea, Arantxa Lentzeriako eraikina, Goen Arrandegikoa, baita Goen Zaharreko Orubea osorik, duela 2 egun arte Kale Nagusia bateko eraikin buska, Bikuña Konfekzion ondoko eraikina, Santa Maria Emerezi osoa, Kiskako eraikina, eta bar luze bat. Agian jabek ez dute nahikoa bonifikazioa ikusi alokabide, etxebide, horietan ematen zaiena. Agian ez zeuketen dirurik mantentzeko, baina ez zuten saldu nahi. Katxiz, zepena lege bat ez edukitzea etxe bizitza horiek
geureganatu eta etxe bizitza eskubidea guztiok zaindu behar gaituen sistema publikotik bermatzeko. Aiba, bada hola, sorpresa, baina noski, zeitz itxusia ez, espropiazioa, komunismoa, beldurra, inposaketa, populismoa bi etxe bizitza lortuko genituzke hemen entzun behar izan duen bezala. Tira, badakigu ausardia kontua dala eta egun boterean dauden partiduek, ez bakarriko da etxekoek, beti izango dutela argi ze bide hartu merkatua deitzen dioten horri erregularizazio bat ez emateko. Hirugarren puntu bezala, laugarren barkatu, udalari edo eta erakunde publikoei etxe bizitzak lamatzeko edo saltzeko aukera proposatu gundun, eta baita ere ezezkoa. Beste puntu bat, alderantzizko hipoteka publikoa bezalako formulak aztertzea. Hoien bidez, adineko jabeek adibidez, likidezia bat lortu ahal izango lukete, etxe bizitza erabiltzeko eskubidea mantenduz, eta ondoren etxea parke publikora pasatuko litzateke. Ojo txostoneko argumentuari, merkatuan dauden tresnak dira eta norberaren erabakien mende daude. Inpaktu berme gutxi edukiko luke, noski. Eta administrazio publikotik ezin da merkatuan funtzionatzen ari den metodo bat eskaini, no bai a ser que funcione baita ere. Pena, ze agian etxe pare bat gehiago lortuko genituzke baita ere gure parke publikorako, baina merkatuak eramango ditu hoiek ere bai, ez guk, beti bezala. Tanto eskubidea eta atzera eskuratzeko administrazio eskubidea ere planteatu gendun, eta tresna honi esker udalak etxe bizitzak eros ditzake hirugarren eskuetara igaro horretik. Baina ez da ere, izan ere, haren eraginkortasuna udalaren ahalmen ekonomikoaren araberakoa da, kasu honetan mugatua, eta horrek eragin potentziala murrizten du. Hau da, saiatu ere ez. Hurreko puntu bezala, alokairuari lotutako birgaitzeko udal programa. Hau bai, onartu dela. Etxe bizitza gutxak birgaitzeko laguntza proposamen bat da, arrazoizko alokairuan jartzearen baldintzapean. Eta azkeneko puntu bezala baita ere proposatu gendun, degradatutako edo gutxiegi erabilitako eraikinetan jarduteko lehentasun bat. Ez bai bat da, bai onartzen dela, baina hor puntuen artean sartzen da nola bait. Tira, labur biltzen, plan bat egitea lortu da, esaten gendun bezala, ez errez izatea, baina hobea da, evidentemente, baina gure ustez oso deskafeinatua. Beraz, gure bozka abstentzioa izango da, baina ez dezagunaztu, etxe bizitza negozioa den bitartean inoiz ez da eskubidea izango, espekulatzen duena desjabetzea justizia da, ez da erokeri bat, eta jenderik gabeko etxerik ez, etxerik gabeko jenderik ez dezagunaztu hori. Nik uste egin zaizkizuen ekarpenei erantzun zaizuela, teknikoki hemen jarri gaitezke debate ezberdinetan sartu gaitezke. Nik uste, egiten dezuten irakurketa zilege izan arren, irakurketa partidista bada, baina ez dut uste erantzunak hain sinpleak izan dienak. Ez dut uste inungo momentutan alako lan handia edo olako argudioetan bakarrik oinarritu geanik zuen ekarpen horiek aztertzerakoan, ze hemen ere planteatzen dezute kontraesan bat ere badago, esateko egiturazko arazo bat dagoela, eta udalak parke publiko bat sortu behar du, talkan sartzeko, dagoeneko badagon, bai alokabidetik edo dagoen parke publiko batekin talkan hasteko bere zerrenda propioak, araudi propioak egin behar ditu, dagoeneko hori existitzen danean, eta zuek zerrek esan dezu, bi etxe pare bat, etxe pare baten aurrean, aigea hitz egiten, hurrengo urtetarako adostuta ditugun 250 etxe bizitza ingururekin. Nik ustet egia dela dena ondo datorkigula arazo honi soluzioa emateko, baina benetan ditugun baliabideak planteatzea asko jota ere, gehienez ere urtebete baten barrun etxe bizitza bat lortzeko 2-3 udal parke bat osatzeko jakin gabe hori nola eskaini dagoen eskaintza guztiarekin, nik uste hemen ere aipatzen da eta erakunde ezberdinen arteko koordinazioa ezinbestekoa da. Aipatzen dira hemen beste esparru batzuk, badaude onartu dugu baita baditugu
etxe bizitza parke publiko, udal parke publiko bat, beste behar berezi batzutara ere bideratzeko helburuak ere baditugu, eta dena planteatzen dezutenean hain simple lan asko ematen dulako, ez dala ekarpen hori txertatu, nik uste ez dela horrela eta arrazoitu zaizuela, eta desjabetze kasuan ere bai, edozein kasutan, eta hori ere adirazi zaizue, hemen ekintza zehatz batzuk planteatzen dira, aldagaiak izan daitezkenak, baino desjabetze bat erabiltzea ez du ekintza plan batek albidetuko, eta ez da ere atzerarain tantoi retrakto edo eskubide hori erabiltzea, eskubide horiek momentuz beste lege batzuk ezartzen dituzte, momentuan hor daude, eta hor gehiago gustatuko zaigu edo ez, baina egia da, kasu gehienetan, udalak ez daukala gaitasunik hoiei guztiei aurre egiteko, baliabideak ez ditulako. Berriro esango dut, dena gaipatu deu etxe bizitza gaia zelako gai estrukturala dan eta zelako beharrak ditugun, eta nik uste indarrak eta esfortzuak bideratu behar ditugula, ahalik eta emaitza handienak lortzeko, eta zentzu hortan, gure iritzia bat hola azaldu dizuegu, eta uste dugu baita ere argudio objektiboak daudela, naiz eta guk lortu etxe bizitza bat bi edo, nik uste denak konstiente gehala, horrelako ekimenekin daukagun egoera iraultzea ezinezkoa dela. Ekintza plan honek, ez dakit agian handira jokatzen duen, baina egia da, bai planteatzen ditun ekintzetan, soluzio handiagoak edo eraginkorragoak planteatzen ditula, eta berriro esango dut, aipatzen da, 5. ardatz hortan, gobernantza eta erakundeen arteko koordinazioa hobetzea dela helburutako bat, eta nik uste hori lotzen dela, ezin dugu planteatu guk bakarrik gure xumetasunean eta gure baliabidetatik olako arazo bati erantzun bat eman diezaiogunik. Ez dut luzatu nahi, baina uste dut eman zaizkizuen erantzunak ez diela hain simpleak eta hain xumeak izan, adirazi dezuten bezala barkatu. Beste komentarek ez badau, etxe bizitza plana bozkatuko dugu, aldeko bozkak. Bildun 6, AJan 6, PSN bat, kontrako bozkak, 0, eta abstentzioak, ordizia orainen 2. Onartuta gelditzen da. Urrengo puntua, kontu hartzailearen ingerak, ez dakit hemen komentario dauko zuen. Sí, nosotras queremos comentar algo. Bueno, este no es un punto de votación. En la Junta de Gobierno previa ya lo hemos solicitado. Se nos están trasladando los decretos que levantan los reparos de intervención, pero no los reparos en sí. Entonces, también en este órgano queremos hacer la siguiente solicitud, que se nos hagan llegar los correspondientes reparos de los meses septiembre, octubre, noviembre y diciembre de 2025, así como también los de enero, febrero, marzo y abril del 2026, que se incorporen a la documentación del próximo pleno de mayo y que vuelvan a pasar por este órgano como se establece. Barkatuko diazu Bibiana, baina ez dakit bi aldu bat dizkizu egun eskaera hori tokiko gobernu batzordean egin dugu, dokumentazio hori logikoki igorriko zaizue, baina plenotik ez da pasatuko, hau kontu emate bada, dokumentazioa igorriko zaizuen nahi dizuen modutan, baina ez dauka berriro plenotik pasa beharrik eta ez da pasako. Ez da zuek hartu behar dezuten erabakia, erabaki hori neronek hartzen dut nire harturapean, logikoki informazio guztitara sarbira daukazute, txosten guzti horiek igorriko zaizkizue, eskatu dezuen bakoitzan egiten zaizuen bezala, baina txosten horiek ez dia berriro plenotik pasako, pleno honetan dagoeneko kontu eman degulako, eta aurrekoetan ere bai. Kontu emate bada, alkateak hartzen duen dekretu baten kontu ematea, eta hori da dagoena, sentitzen dut. A nuestro entender, los reparos también debían de haberse adjuntado, porque la dación de cuenta tiene que darse con la documentación completa. El informe de la interventora y los decretos que componen. Entonces, esta dación, pues creemos que tiene que volver a pasar por pleno, porque si esos documentos no lo hemos recibido,
y la dación se da al pleno, pues tendrán que volver a pasar por aquí. Sentitzen dut, baina oker zaude, dekretuaren kontu ematen da, ze erabakia hartuta dagoen erabaki bada, eta erabaki horren kontu ematen da. Informazio gehigarri guztia eskura jarriko zaizue, baina kontu ematen da eta kontu eman da. Eta kontu ematen da dekretu hori altxatzeko erabakiarena. Horren inguruan, beste espediente guztitan dagoen bezala eskatzen duzuen informazio guztia emango zaizue, baina berriro esaten dut, eta idazkariak ez bano zuzentzen, hemen ebazpen batzuk daude, eta ebazpen horien kontu eman zaizue. Espedienteko informazio gehiago nahi baldin badezue, eskuragarri daukazue. Baina kontu emate bat da, ez dezue bozkatu behar, eta sentitzen dut, baina berriro esango dut, kontu emate horien guztien egin beharreko prozedura eman da, ez da zuen erabaki bat, nire erabakia horrek daukan ardura eta erantzukizun guztiarekin, eta berriro esango dut, kontu eman da, eman dugu, eta hor bukatzen da. Informazioa nahi duzuen guztia. Bien, nos quedamos al tanto de recibir esa información, esos informes, pero lo único que quiero decir es que entendemos esto así. ¿Por qué? Porque hasta el mes de julio del 2025 sí que veníamos recibiendo estos informes que se nos adjuntaban firmados por la interventora, nada más. Hori gehitzatik, tokiko gobernu batzordetik plenora bitarteko 5 minutuko atsedenen ja eskaudizkiot lankidei, orduan bihar bertan pasatzeko munean daitezke, esan ja eskaera haina dau. Orduan urrengo puntue martxoko alkatetzako dekretuen berri ematea. Eskerrik asko. Ema dau dekretun ingurun ezer, azken aurren puntu eta alde sozialistaren mozioa osasun plana burutzeko eskatuz. Bueno, habíamos solicitado este plan en cumplimiento de la Ley 13/2023 de Salud Pública de Euskadi, una ley que moderniza el sistema vasco de salud pública y reconoce a los ayuntamientos autoridad sanitaria en su ámbito territorial. Se nos exige en este caso como ayuntamiento actuar bajo el principio de salud en todas las políticas que llevemos a cabo, y lo que proponíamos era elaborar un plan municipal de salud comunitaria, una mesa intersectorial de salud y un consejo local de salud. Este plan, de alguna manera, lo que viene a hacer es, no sustituye nada de lo que ahora mismo está en marcha, no decimos que no haya iniciativas y acciones en aras a la salud, pero lo que sí que hace este plan es dar estructura, coherencia y estabilidad. De alguna manera lo metemos todo dentro de este plan para que todas las cosas departamentales que se hagan y todas las iniciativas que se están haciendo tengan una coherencia y una estabilidad. Entonces, para ello solicitamos el apoyo del Pleno para poder iniciar este proceso y solicitar además la colaboración técnica al departamento correspondiente de salud para que se pueda presentar un borrador en un plazo de 1 año aproximadamente para dar coherencia a todas estas acciones que, como digo, algunas ya se están desarrollando en el marco de nuestro pueblo. Bueno, no sé, ¿vas a decir algo? Sí. ¿Sigo? Gracias. Bueno, nosotras compartimos el tema de fondo, nos parece un tema importantísimo. De hecho, que iniciemos ya a tramitar este tema nos parece bien. Se está hablando de una mesa, también se está hablando de un consejo de coordinación, pues sí, porque este tema lo merece. Lo único, hay en el cuarto acuerdo en el que se tiene previsto, o al menos ese es el horizonte de máximo 1 año para que podamos tener un borrador de este plan. Nos parece que es un tiempo demasiado amplio. Igual para tener el plan, pues posiblemente, porque un plan es lo que establece, ¿no? Distintas acciones, distintas cuestiones que se van a incorporar en un todo. Pero en la moción, en el texto, pone que en 1 año tengamos un borrador del plan, no un plan. Entonces, en ese punto sí que nos parece que el tema,
el tiempo, vamos, que es muy amplio. Entonces, creemos que es una moción muy buena, abarca bastante, pero nos ratificamos en que el tiempo parece que nos da la sensación de que no aprieta mucho en ese sentido. Bueno, gure aldetik, esan proposamenarekin bere orokortasunen bat egiten degula, egia da Anak aipatzen duen legeak, ez du zuk aipatu duzuen cumplimiento de la ley, legeak ere ez du esaten udalak halako plan bat egin beharko dutenik, baizik eta eskumenak aitortzen zaizkiola. Gure aldetik esan bakarrik, hori dela guk mantendu dugun lerroa bai legebiltzarrean eta bai lege horren tramitazioan. Egia da hor ikusi beharko dela zein dan osasunean ardura duten beste erakundeek duten jarreraz, ez duk aipatzen duzun puntu hortan Instituto Vasco de Salud Pública aipatzen duzu eta oraindik eratu gabe dago. Beraz, askotan gertatzen da, legeak onartzen diala eta lege hortan onartutako instrumentu horiek oraindik onartu gabe daudela eta gaur egun bizi dugun egoera hori da, ez? Guri bai gustatuko litzaiguke, zentzu hortan osasunari buruz hitz egiten da, planari buruz hitz egiten da, hitz egiten da baita ere mozio hontan osasun konbentzionala edo osasun sistemari buruz, baina bai uste dugu, bai aipatu behar dela osasuna begirada holistiko batetik eraiki beharra daukagula, bere osotasunen eta berez bere ingurunen kokatzen dona, ez? Eta hor, ezinbestekoa da osasuna zaratago baldintza sozioekonomikoak ere mahai gainean jartzea, ze hor kontutan eduki behar dugu azkenean osakidetzak egiten dian nolako ikerketetatik osasunean daukan eragina 14 batekoa izan daitekela, 27 biologikoa, baina 28 dela benetan bizitza estiloa eta 28 baldintzaile sozioekonomikoak bideratzen dutena, ez? Azkenean erraz ulertzeko esaten den bezala eragin handiagoa daukala osasunean postakodeak kode genetikoak baino, ez? Eta hori evidentzia zientifikoa da. Eta zentzu hortan uste deu plan horri hortik heldu beharko geniokela eta landu beharko genukela, hitz egiten da, plan bat, zirriborro bat, hor bai iriki beharko litzatekela, hasteko hemen bai aipatu da, herriko eragileekin harremanak baditugu, baina zorionez esan behar dugu orokorrean herrikoak dianak parte hartzen dutela martxan ditugun foro ezberdinetan, izan hiri hezitzailean edo izan oraintxe bertan heziketa kontseilua eratzeko prozesuan parte hartzen ari dira, baina hor badaude gure osasun zentrutik haratago, hemen intzidentzia duten osakidetzako beste eragile batzuk ere kontutan hartu beharko genituzkenak, eta egia da zentzu hortan ere zuek aipatzen duzun lege honek udalari osasun eskumenak aitortzen dizkion arren, osasun eskumen horiek logikoki beste erakunde batzuei ere aitortzen dizkie, guri baino segurazki gehiago, eta horiekin elkarlana bakoitzak eragin behar duen esparruak ez baitugu finkatzen, nahiko zaila izango da plan horri eustea eta jakitea baita zeintzuk izan behar dien hartu beharreko erabakiak. Zentzu hortan, Anak esaten zuen baita, egia da osasuna kontutan eukita udaletik herri mailan martxan dauden ekimen askotan, goazen batetik hasita baino beste askotara, kiroletik, elikadura osasuntsutik eta egiten dian ekimen guztiak badute konponente hori, baina egia da honi heldu behartzaiola tokiko errealitatetik, esaten gendun bezala, osakidetzak edo eduki dezaken sentatzeko bide hori baino lehen, preventiboa mahai gainean jarri behar dalako, ez. Nik uste hor, epeak baino gehiago, bai artikulatu beharko dugula, plan horren nondik norakoak, herri mailan ere ditugun eragileekin adostu beharko da parte hartze prozesu baten bidez nun eta nola
eragin dezakegun, baita ere koordinatzeko, ze kontutan eduki zaintzan gaian jendeari dela lanen, nire zitzaian jendeari dela lanen, bueno, ikusi behar dugu hori dena nola artikulatzen dugu, ze gero herriko eragileak erreta ditugu, kontseilua eta lan mailak sortu gabitzalako, baina bueno, hori dena definitzearren, ez gea sartuko zuzenketa bat edo beste egin bartzaion ekarpenari, uste dugu, funtsean denok ados gaudela eta ados bozkatuko. Bueno, yo simplemente, por complementar lo que estabas diciendo, es verdad que la ley no exige un plan como elaboración que tenga que hacer, pero sí que nos exige de alguna manera esa coordinación y esa evaluación, ¿no? Y es verdad que tenemos, porque yo mismo lo he comentado, ¿no? Tenemos diferentes actividades en marcha que valoramos positivamente, pero sí que es verdad, en relación a lo que estábamos comentando, que lo que no tenemos es justo ese diagnóstico ni esos objetivos medibles, es lo que echábamos en falta, y sobre todo esa estructura que de alguna manera sea estable y coordine todas las acciones en un marco común. Y de alguna manera lo que nosotros habíamos pensado que justo un plan lo que iba a hacer era eso, ¿no? Ordenar, integrarlo y fortalecer las acciones que tenemos ahora mismo en marcha, incluso potenciar algunas que todavía no estén teniendo en cuenta las necesidades que encontremos. Entonces, completamente de acuerdo. Vale, orduan mozioen aldeko bozkak. Pesen bat, Bildu 6, AJan 6, abstentzioak, bale, ordizia oraineko bi, bale, onartuta geratzen da. Lehen gaizki esan dut, azken horreneko puntua zala, baina ez urgentzia sartu duen bigarren puntua komentau eta bozkauko duguain galderregoen aurretik, bai. Urgentzia sartu dezuen beste puntua zen, ordizia orainen mozioa emakume hautetxeen aurkako indarkeria edo jazarpen sexistako egoeretan azkar jarduteko protokolo bat izapidetzen hasteko. Paso a leer el texto de la moción. Moción para iniciar la tramitación de un protocolo de actuación rápida ante situaciones de violencia o acoso sexista contra mujeres electas. Exposición de motivos. En el marco del acuerdo para la construcción de un plan municipal dirigido a la prevención de la violencia y el acoso sexista hacia mujeres electas, este grupo municipal propuso 3 medidas iniciales. Estas medidas han sido tramitadas en la comisión municipal correspondiente y han contado con valoración técnica positiva, entre ellas la elaboración de un cartel simbólico de rechazo a la violencia hacia las mujeres electas y trabajadoras municipales, así como la realización de una acción formativa ya prevista para el mes de mayo. En coherencia con lo anterior y habiendo pasado igualmente por comisión, queda pendiente uno de los elementos clave: contar con un protocolo de actuación rápida que permita dar respuesta inmediata ante posibles situaciones de violencia o acoso sexista en el ámbito institucional. Por ello, se considera necesario iniciar la tramitación para la elaboración de un protocolo. A estos efectos se adjunta un texto de carácter orientativo elaborado en base a los recursos bibliográficos facilitados por EUDEL, que incluye tanto una propuesta estructurada de protocolo como una guía práctica de actuación. Se incorpora con el objetivo de contribuir al desarrollo de la propuesta, aportando una base de trabajo inicial, sin que en ningún caso implique la necesidad de que este sea el texto que deba adoptarse, quedando en todo caso sujeto a la revisión técnica ya solicitada. Por todo ello, se propone la adopción del siguiente acuerdo: iniciar la tramitación para la elaboración de un protocolo de actuación rápida ante situaciones de violencia o acoso sexista contra mujeres electas en el Ayuntamiento de Ordizia en el marco del Plan Municipal de Prevención en esta materia. Bueno, guk zentzu hontan aurretik ere toki gobernu batzordean luze eta zabalitz egin dugu gai honen inguruan. Aurreratzen dugu, abstenitu ingo gehala, ez da lehenengo aldia, hemen aipatzen den testua aurretik ere jaso gendun, erregistrotik, aurretik ere adierazi gendun testu hori eta proposamen hori berdintasunean lantzen ari dela, berez ez da existitzen, ez daukagu ala olako
protokolo bat eratzeko tramitazio bat edo espediente mota bat, edo zein kasutan abstenituko gea, ez daukagu inungo eragozpenik, espediente orokor bat sortuko dugu nolabaiteko hasiera ofizial bat emateko, baina uste dugu ez zala beharrezkoa ze lanketa hori hasita dago, eta lanketa horren inguruko txostena ere aipatu dugu tokiko gobernu batzordean. Ez naiz hemen gauza batzuekin eta bestekin katramilatuko, mozio hau ekarri nahi zenuten, oso ondo, baina lanketa hori hasita dago, eta bere emaitzak ekarriko ditu, beti ere momentuz behintzet Eudelekin koordinatuta. Guk ere berdin, hasten dituen gea, azkenen mozioak esaten du bezala sexista egoeran azkar jarduteko protokoloa bat izapidetzen hasteko, baina aurrek adierazten duen bezala lanketa hori egiten nahi da eta hasita dau. Orduan, guk berez mozioaren esentziekin edo alde gare, eta nola ez ba, baina ikusten dugu ez zeula itzein deula tokiko gobernun, eta guen ekarri dezu eta berriro itzen dakoa esateko. Bueno, yo por mi parte voy a votar a favor. Me parece que es un protocolo que es fácil de incorporar. Es un protocolo que ya existen otras actuaciones. No me parece que sea una labor tan rigurosa. Es verdad que hay que tener en cuenta el trabajo de las personas técnicas, pero de alguna manera lo que hemos hablado se trataría de no ir quizás a una excelencia, sino actuar un poco en el marco de los protocolos ya existentes, llevándolos en este caso al protocolo de violencias para las mujeres políticas. Y en este sentido creemos que se puede complementar perfectamente luego cuando tengamos por parte de Eudel, que parece ser por la información que se ha trasladado, que puede tardar bastante, entonces creo que se podría complementar porque seguramente nos dará alguna concreción bastante más específica y entonces lo podremos complementar o lo podremos sustituir en su caso. Pero me parece importante que nos dotemos de alguna manera de esa protección jurídica porque las personas trabajadoras tienen un marco, en este caso, de protección a través de un protocolo y las mujeres políticas, en este caso, quedamos fuera de ese marco por no ser trabajadoras. Entonces, con todas estas cuestiones, creo que no va a ser el protocolo seguramente más exquisito, pero es un borrador que creo que, que nos puede ayudar en este impasse en el que estamos, ¿no? Porque como comentaba, una parte es preventiva, en la que se marcan estratégicamente cuáles pueden ser las acciones identificativas para que las mujeres políticas identifiquemos lo que constituye un acoso, y por otro lado, si desgraciadamente este hecho ya ocurre, que sepamos cuál es el protocolo, ¿no? Dónde dirigirnos, quién puede intervenir y tendremos un escenario por lo menos para saber qué hacer, ¿no? En este tipo de casos. Bale, ordune, bozkatzera pasako gea, aldeko bozkak, ordizia orain bi PSE bat, abstentzioak, EAJ Bildu 6, bale, ez da onartuta gelditzen. Eta azkeneko puntua inok alde erregurik baldin badauke, oain da. Sí, nosotras tenemos un ruego. A ver, ojalá pueda, Nerea, ojalá pueda ir siguiéndome. El reglamento orgánico municipal establece en el capítulo 2, derechos de los ciudadanos y ciudadanas, en la sección tercera del derecho a formular quejas, reclamaciones y sugerencias, en el artículo 93, análisis e informe anual, y dice en el párrafo número 1,
El Ayuntamiento realizará un informe anual que recoja el número, tipología, características y tratamiento otorgado al conjunto de las quejas, reclamaciones y sugerencias recibidas por cualquiera de los canales existentes, con análisis de posibles causas, medidas adoptadas y recomendaciones para la mejora de los servicios. El párrafo 4 dice: se dará cuenta del informe anual en el pleno ordinario celebrado antes del 30 de abril del ejercicio siguiente, tras el cual se publicará íntegramente en la web municipal. Entonces, el ruego justamente va por ahí, ya que no vamos a poder cumplir con dar cuenta de ese informe anual en este pleno, porque no se ha traído aquí ese punto. Mínimamente nuestra solicitud y nuestro ruego es que ese informe pueda elevarse a los canales oficiales de publicidad que tiene este ayuntamiento. Jasota geratzen da. Bueno, atxalden Udaleko batzar honetan, San Jose egoitzako langileak burutu dugun itxialdiaren arrazoiak adierazi nahi ditugu eta ondoren eskaera zuzena luzatu nahi dizuegu. Gipuzkoako residentzia eta eguneko zentroen lan hitzarmenaren negoziazioa orain 15 hilabete baino gehiago hasi zen. Elatik sektorean egindako diagnostikoen batean aldarrikapenak zehaztu eta ikusi genuen besteak beste hitzarmen honek urtez urte areagotzen ari den prekarietatearekin amaitzeko hitzarmena izan behar duela. Langileak borondatezkoak ez diren kontratu partzialak dituzte. Hau ez da justifikatzen lehenik gora egoitza jardunari erreparatzen dugu soilik zaintza sektorean behar duten enpresen erabiziak bidekatzeko estrategiak baizik. Langileok zaurgarri bortzen gaituzte. Leherik ere oso gogorrak diren lan baldintza batzua soldata txikiagoak ezarriz eta izugarrizko zaurgarritasuna eta enpresarekiko menpekotasuna sortuz. Hau gutxi balez, urtean, eta hemen ordizin gertatzen dago, 15 gorako soldata arrakala pagatzen dugu lan egiten duten langile publikoekin alderatuz. Maila gozatzaldeko lehenengo goberatik 15 hilabete pasa eta inguruetara gara dugun eta ordizin 87 gaur horretan patronak ez dute ekarri inongo horrerik partzialitatean aurre egiteko. Julio Aldundiak berriz, uko bendia negoziazio bilaretan zuzena parte hartzeari eta ez da gai agian langileen prekaritate eta genero diskriminazioarekin ezaratuko duen hitzarmen bat mahaian jartzeko. Zuen gatoz eta zuen dena jotzen dugu herriko egoitza delako, herriko langileak garelako eta bertako erabiltzaileak. Uste dugu zaintza sistema honetan erdigunerakatu duela aidana. Langile prekaritatea ezabatzerik hasi behar eta genero diskriminazioa ezabatu gara dela alegia. Udaleko lanbide politikoa eskatzen dizuegu, gaiak duten ardura eta urgentzia politikoa hartu eta foru aldundara eskaera zuzena egitea. Foru gobernuak besteak beste langile landareketaren jaso eta prekaritatzeko elementu nagusietako bat den lan kontratuen partzialtasunaren aurkako neurri zehatzak behingoz mahai gainean jarritzea eskertzen dizuegu. Mila esker. Zuei. Esan dizuetan bezala, gure oso kaskarra da hemen ordizin. Ondala zuekin elkartu nuen, berta egoera salatzeko. Izan ere, 30 urte baina gehiago egon gara enpresa bat egin, bak enpresa guztik azken dira gazteko dagoela, baina zuekin elkartu nuen batez ere, enpresa horrekin pagatzen ari gara egoera salatzeko. Baina bakarrik ez da, esan duzuen bezala, ordizien, mal berdina egiteagatik, langile batzuk, 10.000 euro irabazten dituzela gortean, eta irutzen zaigu diskriminazioa lotzeko. Azken finean, horre honetan, langile pila batean bertako zen langileak eta juratzen joan denean,
zein duen, errotizatu egin dituzte postu horiek, eta azken finean. Pentsatzen dugu, kontu daukila dela, hau dela, sistema publiko bat, zaitza publikoa dela, eta ez da alargarria, enpresa pribatu sartzea bertan, horako txiko gaur botatzeko gure kontura. Azken finean, gure etxenanak zaitzen ditugu, ikusten duzuen, gure egiten dugu lan hau gure honetako lan alazta erreza. Horretzen badakizu oso gazte pasatzen dela pandemia, eta tristea da, urte pasada begi jarratzea. Gutxezat komenigarria dela, eta eskatzen duzuen honetan, badala gara, azken badala, xarre, triste, erabaten moskatuta, ez delako normala. Zerbait, publiko izan behar dukan zerbait, beste batzu txiko batatzeko izan behar dela. Esto es vocacional, y no hay derecho de que tengamos que ser las paganas del sistema. Esto es un sistema público gestionado por empresas privadas. Y ya es hora de que acabéis todos vosotros con esto. No tengo más que decir. Badakizue bilera eskatuta daukagula, diputatuarekin, eta beste zuekin landutako beste gai guzti horien inguruan ere eskatu dugula, eta hau ere, logikoki, mahai gainean aipatuko dugu. De nuestra parte, trasladaros todo nuestro apoyo, que sepáis que podéis contar con este grupo para todo lo que necesitéis y que podamos nosotras echar una mano al respecto. Todo nuestro ánimo. Estamos con vosotras. Yo quisiera matizar un poquito, porque sé que la Diputación ha llegado a un acuerdo y sé que se ha puesto en dinero. Y lo que es triste es que sin valorar la necesidad o cuánto puede costar esto, se ha puesto en dinero sin ni siquiera contar con nosotras. Creo que hay que darle la vuelta a todo eso. Nik gehitu nahi dut, hau a titulo personal iten dut, eta igual saltatzen dut korrekzio politiko guztia, baina diputazioak ikusten badu pleno hau lotxa gutxi dago, egia esan. Iruditzen zait, hasiera batetik udaletxeak lagatu zionen diputazioari erresidentziaren gestioa, pentsatu zobe beharrez jungo zala gauza, baina argita garbi junda ikusten ez tala hobera jun. Eta ez dakit administrazio publikoaren limitazioak zeintzuk dian, baina ez dut, uendik ez dut, naiz kapaz ulertzeko, nola ez dan aurkitzen formula bat, udaletxeak berriz ere bere esku hartzeko diputazioak egin zituen barbaridadeak eta gero, eta egiten nahi dan barbaridadeak eta gero. Gure aldetik, esan bezala Bibianak alde on guztia ingo deu, eta seguro beraiek ere bai, baina diputazioari hemendik esan pilak jartzeko, lotxa gutxi hori baldin badaukete que se lo hagan mirar, eta egoera hau hobetzen saiatzeko, bintzat. Ez dakizuen, enpresa bidez hartu zenetik lanek abian sartuta gaude, baina kabiak eramaten zuen eta bertako langileak egoeneko ginen, kuraketa ekaroak eramaten zuen. Oain dala, ezagutzen enpresak eramaten du. Eta ez dakizuen, gure etxonalanak hotza pasadela hortengo egun. Zergatik, kuraketa, bada iri dator, dau pertsona bat, botoa bat ematen dela, eta bertako kalefazioa pizten dena. Hori da sekula pasatu. Hori eta laruktea larkitianek hor dizien, langile dizela. Eta horta hori da etxonalanak hotza pasatu de. Eta nire ditzen zer dela, lotxagarri, diputazioak, diputazioak ere atzakota jotzea. Ez da lehena gure etxonalanak, hotza pasatzea. Gure etxonalanak ez du, nezitatzen jartzen zen, azte bihironetan bala eta bala fresko egin dutela. Noen bertako langin gara sukaldun, lotxagarra gara gure etxonalanak horrezin, zer jaten den. Eta zen gara daukat, lotxagarra bala.
lehen orbiziko sukaldea zen, Gipuzkoan daude referente, eta gaur egun lotxa ematen du. Zate, tristea da, gaur ez datorgo enfermera dugu, tristea da, gure enfermeratako batek esaten dugu hori, azkenean, badu juzten jakik eta badu juzten vitalenak eta zitxu hartzen, zate, zaitzen enpresak kontra operador. Lehen, berako bazena, berako zaten naturala kotxetan gandun, eta bertatik plata horregotzen zizkiduten. Eta gaur hori, plata bat egozten du Euskal Herrik, eta totakera bat ematen da Euskal Txagarria da erreziko basinantzen, peretzen agian egoera. Eske da, lotxagarri ez da gargarria. Eta nik uste da gargarria egiten manatzeko. Biz bakarri bide lan baldintzak txarra delako, eske azkenean fago biratu lan eta tristea da, pasatzen duena. Eta hori, gulta bat belatzen duzu, karra barra bezala, atzeaka ez, da, txargarri. Eta hori, usura batean mikrofona, eskala gaur basartzen zaigu. Ez da normala, ze pasatzen da norgazin. Benetan, ez da normala. Buelta bat, ez. A mí me parece que, bueno, gracias por venir aquí, trasladárnoslo. En la reunión que mantuvimos ya nos trasladasteis varios de los temas y creo que hay varios temas muy importantes. Uno, pues que la gestión de las personas vulnerables no debería de haber salido nunca del ámbito público. Dos, que las personas trabajadoras no deberían de estar cobrando diferente salario por hacer las mismas funciones. Y tres, que desde luego las personas que están atendidas, tanto sea comida como sea calefacción o todas las necesidades básicas que tengan, estén debidamente atendidas. Entonces, por nuestra parte, esperemos que la reunión que se ha acordado, que se ha solicitado, se va a solicitar, realmente pues dé algún fruto, porque la verdad que a mí me rompe el corazón, el otro día cuando tuvimos la reunión y ahora volverlo a oír de tus palabras. Y es algo por lo que además estáis pasando vosotros, están pasando los usuarios y usuarias, pero es algo por lo que podemos pasar cualquiera de nosotros. O sea, que esto es el presente, ha sido el pasado, pero también va a ser el futuro. Entonces me parece muy importante que lo dejemos en unas condiciones adecuadas para todas las personas, para vosotras como trabajadoras y trabajadores y para los usuarios. Hay que cambiar el modelo. Este modelo no funciona. Esto es pasar del ladrillo a los cuidados. Esto es una vergüenza. No va a haber más. Nik baik egitu nahiko nukela, janariaren erreflexioa da, baina janariaren bueltan, baita ere, diputazioari, dagokionari, koherentzia pixkat. Ostea, egun santu guztia haua betetzen zaie, esanez elikadura burujabetza, eta bertako produktoreak, eta ekologia, eta nahi duten guztia, baina gero, hau ekartzen da. Osea, koherentzia pixka bat, baita ere. Zagit, nik egia esan flipantea da. Esan dakoa, aldaun neurrian, saiatuko geha zeo zer egiten. Osea, a ver si nos hacen caso, esa es otra. Bueno, a pleno abukatutzat emango dugu, bale? Eskerrik asko. Garazi, eskerrik asko. Eskerrik asko.